Hernanik eta Kau Valentziak ohorezko A mailara igotzeko playoffaren itzulerako partida jokatu zuten Landaren. Gipuzkoarrek 5 puntugatik galdu zuten Valentzian eta horri buelta eman behar zioten hurrengo urtean onenekin aritzeko. Bi taldeak oso urduri zelairatu ziren, baina Valentziarrak gerturatu ziren lehendabizi Hernaniarren entsegura. Euskaldunek Valentziarren dordoka ondalatu zutenez, txitxarrepaileak zigor kolpea adierazi zuen bisitarien alde. Joanekoan, Valentziarren puntu guztiak zigor kolpetatik iritsi ziren, eta oraingoan ere Sorribesek ez zuen hutsegin. Baina Hernaniarrek Landarera gerturatutako jendetzaren babesaren laguntzaz, alboko sake bat eskuratu zuten. Alboko saketik baloia Genuak 3 laurdenei eman zien eta Etxeberria sartu zen entseguaren bila. Kauekoek uztartzairekian baloia oztopatu zuten eta epaileak zigor kolpea adierazi zuen etxekoen alde oraingoan. Genua arduratu zen ostikoa zenbarketa 3-1 berdinduz. Polidoriren mutilek berriro ere beraien zelaian sartu zituzten Valentziarrak eta aurrelariak entsegua lortzekotan egon ziren. Uztartzairekitik Genuak baloia Iraitz Garmendiari eman zion eta Hernaniko amarrak keinu eginda zulo paregabea topatu zuen defentsan. Joko zabaltzaileak bere taldea ohorezko A mailan sartu zuen jokaldi horrekin. Garmendiak zuloa ikusi eta horixe baliatu zuen ausart entsegua makilen azpian lortzeko. Genoren transformazioarekin 10 eta 3 jarri ziren aurretik Hernaniarrak. Atsedenaldira beraz, ohorezko A mailan iritsi zen etxeko taldea, baina oraindik bigarren zati osoa geratzen zen jokatzeko. Valentziarren dordokek mina handia egin zieten Hernaniarrei eta beste zigor kolpe bat adierazi zuen epaileak Euskaldunen aurka. Berriro ere Sorribes izan zen ostikoaren arduraduna eta 10 eta 6 jarri zuen markagailuan. Baina Hernaniarrek ez zuten amore eman eta zigor kolpea eskuratu zuten Hernaniarrek. Genuak hartu zuen bere gain baloia jartzitzeko ardura eta mele erdiak 13 eta 6 ezarri zuen bere taldea berriro ere goraen jarriz. Zaleak eta jokalariak emozioz beteta zeuden, nerviok airean zebiltzala. Valentziarrek azken aukera bat izango zuten eta Hernaniarrek ondo defendatu nahian zebiltzan, egalean baloia berreskuratuz. Iraitz Garmendiak baloia zelaitik atera zuen denbora agortua zegoelakoan, baina epaileak uztartzea adierazi zuen. Hernaniko 15koak ezin egon izugarria zuen eta uztartzera urduri sartu ziren aurrelariak. Txitxarrepaileak zigor kolpe bat adierazi zuen eta etxeko taldea aho bete hortz geratu zen. Kauekoek Sorribesengan jarri zituzten berain esperantzak eta 15ak aurreko 2 kolpeak sartu ezpazituen ere ardura onartu zuen. Valentziako atzelariak altura handia eman zion baloiari eta Hernaniko jokalarien zoritxarrerako ondo bideratu zuen ostikoa. Euskaldunak burumakur eta lurrean botata gelditu ziren eta Valentziarrak pozarren elkarri besarkatuz. Hernaniarrek 3. aukera honetan ere ez dute igoera lortu, baina horrengo urtean berriz ere saiatuko direla ziur izan. Gure aldetik talde gipuzkoarra zoriondu nahi dugu, denboraldi bikaina egin baitute, igoera ez lortu arren. Eta bide batez zorionak Kauekoei ere lortutako igoeragatik. Kriston denboraldi egin deu, hoi behintzat ospatuko dugu, baina egin kriston pena izan da, ze herria kriston jendetza bildu hemen, herria gukintzeon, baina azkeneko golpe kastigo horrengatik kalean gehatu beha, eta ez da, urren urtean saiatu darko gara berriro. Oten behintzat jaz dago beste zeinik.